Asteburua gertu dugula eta Josebak plan eder baten proposamena dakarkigu orain. Otxandion, abentura parke berria ireki dute eta bertan ibili da umeak bezala gozatzen. Urkiolako Parke Naturalaren bihotzean gaude, Gorbeia bailara zoragarriaren onduan, eta prest dagoeneko zuhaitzetik zuhaitzera saltoka ibiltzeko. Iepa! Euskal Herriko abentura parkerik handiena da zuena. Bai, hori da, estensioz abentura parkeak 3 hektaria inguru ditu eta 3 guneetan banatuta dago, 3 ataletan. Hau da, zuhaitzetako ekintzak eta tirolinak eta holako lehenengo atala, eta atal horrek 2 zati izango lituzke, umeen gune bat, 2 zirkuitoekin, eta nagusiendako beste 4 zirkuito prestatuta ditugu. Arku tiroare bai? Arku tiroare badakagu. Hostias! Ze txarra! Eta eskalatzeko beste sistema berri holan nobedoso bat ekartzekotan gaude, zuhaitzan eskalada praktikatzeko. Parkea urritasun fisiko dituzten pertsonentzako egokitua duzue. Momentuz ez, baina asmo hori da eta horretan lanian ari gara. Horregatik da rampatxu hau da, igotzen da Nametik. Hemendik pasatzen dire gero. Hori da, lotuta desde mora guztian Nametik, joango dira, araño igo eta gero 70 metroko tirolina badauki. Norentzako da parke hau? Parkea berez da jende guztientzako, bai familia, lagun taldeak, despedidak, gauza guztientzako, umeentzako nola ez, baino falta zan beti kolektibo hori, elbarritu fisikoen dutenentzat, eta horietan pentsetan lanian ari gara hau egokitu ahal izateko. Asteburutan eta aste tartez ere irekia duzue. Bai, egunero, momentuz zelan ez, egunero, eguraldiak errespetatzen gaitu bitartean. Ez gustu hartu dut nik ja honi, dagoenekoz profesionala naiz tirolinan. Iepa! Zer modu zabiltzate? Ondo. Zer egin duzue? Eskaileretatik igo, enborrak eta sarea da amaitzeko tirolinati bota. Ez du beldurrik ematen honek? Ez. Ez du gaztetxo, ez urte dituzu batzuk. 7. Gauen botako zara hor? Bai. Venga, animo txapeldun, aupai! Nik bertigo pizar bat badut, bino ezinez gelditu, Tartzanen liana probatu gabe. Aspaldi nuela jongi pasatu erreportaje bat grabatzen. Otxandiotik, Joseba Olagarai, Euskal Herria zuzenean.